Bueno, orain dela 12 urte etorri nintzen Arrasatera, industri ingenieritza ikastera. Hortan oinarrituta lana bilatzeko aukera izan nuen, gaur egun nagoen lanpostuan, ez, PMG Polmetasan lan egiten dut. Honezkero ja 7 urte dira lanean naula eta bueno, lehenbiziko 2 urteak produkzio departamentu pasan itun, eta azkeneko postak I+D-ko departamentu nabil lanean, eta urtarriletik onera prozesu berezi batean sartuta talde mailan, PMG mailan, etorkizunerako estrategik lantzeko hibrido elektriko automobilen sarrera dela eta merkatuan. Behin ingenieritza amaituta, ohartu nintzen, bai, egunerokoa lantzeko ongi dagoela, baina beste zerbait gehiago nahi nuela, ez? Ulertu ongi zein den gure elkarlana enpresa baten barruan, azken lantalde ezberdinak daude, eta erlazio horiek ulertzeko modu bat iruditu zitzaidan MBA bat egitea, bisio globalago bat edukitzeko. Nik uste gehien bat bizitasuna edo dinamismoa daukana programak, azkenean eduki ditugun hizketalariak oso ongi eramate dituzte klaseak, oso erraxa da beraiekin hartu emana edukitzea, eta nik uste beste batetik daukan nolabaiteko altxor izkutu horiek ez zauden ohituta lan egiten, ez? Eduki dugu erizaintzatik datorren jendea, enpresen administraziotik datorren jendea, gure ikuspuntuetatik arren urrun daudena normalean, eta horrek azkenean norbait aberastu egiten du nolabait persona bakoitza, ez? Oso aberasgarria da ere bai. Enpresaren gaineko ikuspuntu orokor hori, ez? Egunerokotasunean sartuta egoten gara, gure lan esparrutik haratago behitzen kosta egiten zaigu, eta gehien bat hori bilatuz ni joanez, egia esan hori bilatu dut, ez? Ikuspuntu orokor bat, global bat, enpresaren gaineko, ez? Interes gehien neukana hori zelako. Bai, noski baietz, azkenean gaur egun dagoen borroka da etxeko bertako jendeak gelditzea dauzkagun enpresetan, eta horrelako formazioa daukan jendea gelditzea nik uste oso garrantzitsua dela, ez? Neoni begiratzen malen badiot, 30 urterekin ingenieritza bat ikasi izana, gehi MBA bat edukitzea, potentziala handi bat da, eta bat bakarrik ez jende gehiago beharko luke egoera berberean egon enpresakin oraindik indar gehiago edukitzeko.